Eta bihar ospakizun eguna izango da Laudion, baina gaur ez da inondik inora ospakizun eguna izango Laudion, ze gaur Guardianeko kaleratze gehienak, ez? Egikaritu dira, eta horri buruz hitz egiteko daukagu, Aitor Peral, Labeko enpresa batzordeko kide hoia, ze ja, nolabait, zuen harremana enpresarekin eten da betirako. Eta, gaur printzipio sinatu duzu ez, espedientearen onarpena. Bai, kaixo, lehenik eta behin puntualizazio bat, guk ez dugu sinatu espedienterien onarpenik, bale? Gu heldu gara akordio batera, zeinetan sindikatuak ez dira epaitegira joango, eta horren truk, enpresak jarritako eskaera hori onartzen da. Eskaera ekonomikoa. Bai. Gu espedienteak ezin ditugu sinatu, berez ezin dugulako kaleratzerik onartu, eta bigarrenez, espediente honen argudioak eta izaera, ja berez, zelako sostengatzen. Ondo, orduan, azalduko dugu apur bat korapilatsua da. Berez, sindikatuek, aipatzen duzun moduan, filosofikoki ezin dute espediente hori sinatu, baina nolabait sindikatuak egon dira behartuak, akordio hori sinatzera, langile gehienek autu hori hartu zuten, eta gainera, horren kronologia nahiko itxusia da nolabait esatean, Bai, kontestuan jartzeko, enpresak bota zituen bi eskaintza kontsulta epe horretan, guk ez genituen onartu, eta, batzar guztien bukaeran egiten genuen alako asamblada informatiboa, gure lankideekin fabrikaren sarreran. Eta, egun horretan, azken eskaintza horrekin mai gainean, gehiengoak edo behintzat, inork ez zuen kontrakoa esan, gehiengo batek edo hitz egin zutenek esan zuten aurrera jotzeko, ez onartzeko eskaera hori, eta joan behar bagina bide judizialetik, aurrera jotzeko. Esan dut, epaitegian frogatu nahi zenuten, ez egoela arrazoi objektiborik guardianisteko, baizik eta multinazionalaren erabakia izan dela izte. Hori da. Askotan esan dugu, guzti honen hasiera, hasiera ez, baina gatazkaren azken parte hau izan zen, dakizuen ez, labearen oste hori ez. Horrek guri min handia eragin zigun, hortik aurrera, burruka zail baten aurrean egongo ginelako. Ez genuen gure aktibo nagusiena horretan enpresari presioa eragiteko, eta itzaki horiek kontutan hartuta, enpresak egin zituen txosten batzuk, teknikoak eta ere hori nolabait argudiatzeko. Objektibo bilakatzeko. Hori da. Gu argi geneukan guztiak aitzakia zirela, eta haiek gauzak bere onerako prestatu zutela. Zemena, aipatu behar da, ez? Labea ostea materialarekin barruan, eta ondorioz, labea betirako matxuratzea, erabaki bat izan zela, ez zela nolabait arazo objektiborik argudiatutako erabaki bat, baizik eta norbaitek multinazionalan hartutako bide bat enpresa izteko. Hori da, badakizuen ez, matxura bat ikusi zuten labean urriaren, urriak uste dut izan zela hilabete hori, eta, hortik aurrera, enpresak hartu zuen joera hori ez, labea oso txarto omen zegoen, oso arriskutsua zen labea hola mantentzea, hala ere egon ziren beste 3 hilabete produzitzen, arazorik gabe,
eta Bai, hau ere deigarria da, horren arriskutsua bazen langileen osasunerako, zergatik ez zuten eten jarduerarena. hori izan zen gure argudioetako bat, espedientea negoziatzerakoan. Oso arriskutsua omen zen, baina ez zuten eten produzio hori, ez? Eta, bueno, gainera are gehiago, urtarrilean hasi ginen hitzarmen orokor bat negoziatzen, enpresaren baimenarekin estatu batuetatik, eta 10 egun geroago jarri ziguten mahai gainean gure kaleratzeak. Beraz, argi dago, izan zela zehozer pentsatuta zeukatela, baina estokada eman aurretik, egon ziren trileroarena egiten. Bai, azken unera arte ez dutela altxatu. Hori da, karta hori. hori da. Denen, kronologia luze bat dago guardianen itxierar arte, baina sentatuko gara apur bat azkenengo kronologian, ez? Aipatu duzu. Azkenengo bilera horretan, jartzen dute mai gainean eskaintza hori, zuek ukatzen duzue eskaintza soilik ekonomikoa dena onartzea, eta iragartzen duzue, joko duzuela epaitegietara, paielak zein labek. Langileek nolabait babesten dute erabakia, eta handik eta 3 egunera langileek edo batzuek proposatzen dute bozketa bat egitea horren inguruan, eta bozketa hori da, objektiboki edo horrela sortatu delako, enpresaren onurarako, ez? Orduan, ze gertatu da 3 egun horietan? Bueno, 3 egun horietan egin ziren mugimendu arraro batzuk barruan, fabrika barruan, empleatu batzuek edo mando intermedioak edo ez dakit enkargatuak eta bai. Eta beste lankide batzuk ere bai, de repente zuten ikusten gure jokaera ondo eta igo ziren jabeengana. Lehenik eta behin, eskaintza hori ea pertsonalki onartu zezaketen ala ez, eta hartu. Eta gero, bestalde, gure aurka jo zuten egon dira mehatxuren bat ere egon da, eta egon da nahiko presioa gurekiko eta plantia artean. Gure hasierako posizioa argi zegoen, itxein genuenen kanpoan lankideekin, komentatu genien gure ustez eskaintza berez esen ona, baina ez bakarrik alde ekonomikoan, baizik eta gu eskatu genituen beste gauza batzuk. Bai, beste berme batzuk, adibidez inbertsoreren bat sartuko balitz urrengo hilabeteetan edo urrengo 2 urteetan, gurekin kontatzeko eta lehentasuna izatea nolabait postu horiek berriro sortzen ziren, gurekin kontatzeko. Gero ere zegoen beste eskaera bat gure partez, gure plantian zeuden 55 urtetik gorako langileek, eta haiek daukate hitzarmen berezi bat, 55 urteko hitzarmen berezi hori. Baina zeuden beste 6 lankide, aurten betetzen zituztela 55 urte horiek, baina oraindik ez zituzten. Baina oraindik 54 dituztela, ez? Eta eskatu genuen, haiekin kontatzeko, hitzarmen horretan sartzeko, eta hori, baina, gure eskaera guztiak ziren kontutan hartu. Beraz, hori komentatu genuen guztion artean, eta heldu ginenean ostiralean beste batzar batera enpresarekin, plantillak edo plantillako parte handi bat, handi batek komentatu zuten, nahi zutela egin bozkaketa bat azken eskaintza horreri. Gu logikoki bozkaketa hori planteatu genuen, haiek eskatu bazuten guk egin behar genuen, eta bozkaketa hori atera zen guztio dakigun bezala. Operarioen artean edo langileen artean, behar ginen artean,
nahiko berdinduta atera zen, 75 esesko, eta 77 baiezko eskaintza hartzekoaren aldez. Baina gero heldu zen, enkargados, bulegotako pertsonen langileen txanda, eta hor nabaritu zen gehiengoak mezuela hartu, eta 33tik, uste dut, 30 baiezko, eta 2 esesko, eta bat zuri. Así que, horrekin emaitza horrekin, zegoen ez zereginik. Eta ez dakite zuentzat, sindikatu eta langileen ordezkarientzat, ez dakit zenolako kolpe izan den hau, hilabete osoz, zekaro, gauza bat da, entzutea egiten dizutela eskaintza bat, eta gero beste gauza bat da, mai gainean zuek ikusi duzuena, ez? Ze nolako jarrera ikusi duzuen, eta nolako zaporearekin geratzen zarete. Bueno, zapore oso garratza. Enpresaren jokaera argi geneukan, ez? Uste dute inork ez duela hori zalantzan jartzen, ez? Enpresak egiten du bere lana, normalean, eta kasu honetan lan izan da, lan zikina, baina, kolpe handia hartu genuen, gure lankideen arteko edo beharginek egindako boskaketa horretan ateratako emaitzarekin, ez? Egon gara hilabete asko burrukan eta enpresarekin batxar askotan eta mugitzen leku askotatik, hitz egiten gobernuarekin, instituzioekin. Foraldundian ere. Hori da, eta guretzat izan da oso lan zaila eta gogorra, eta ez genuen espero zuen jarrera gurekiko. Azkenean guk ez dugu inor kaleratu, eta gu egon gara hor laguntzen izan dugun guztia, gure interesak, lankideen interesen berdina zen, eta hala ere, batzuen iritsiz ez da holan izan, eta guretzat ez da bukaera polit bat izan, aparte, kaleratzeetatik aparte, logikoki. Eta, amaiera hau da, kronologia luze baten korolarioa, norbait esateko, ez? 2000 urtean itxi zen atal bat, eta gero urterik urte joan dira beste atal batzuk izten. 2012ko grebaren ostean, nolabait guardianek hasi zituen bere mugimenduak, ez? Langile diskolo gehienak sartzen glabistan, gerora glabista izan dena, eta beste batzuk enpresaren alde egin altzutenak guardianen usten. Gero etorri zen glabistaren itxiera, eta nik uste glabistaren itxiera zigor operazio bat izan dela glabistako langileen kontra, oraindik ez dute kobratu, itxiera oso agonikoa izan da, funts putre baten bitartez egin da, eta nolabait, partidaren azkenengo mugimendua, hau izan da, zuek barrutik nola bizi izan duzu prozesu hori guztia? Argi dago, ez? Nik uste dut eta hoia guztia behin ikusita 2012ko greba horretan hori izan zen gatazka guztionen hasiera, ez? Hala ere, garai horretan batzuek ez genuen lan ikusten, baina denbora pasatu denean, argi geratu da, ez? Hortik aurrera, 2012tik aurrera, atal asko joan dira izten, geneukan plateado, belglas, templao, impreso eta beste atal batzuk, eta gure plantilla murrizten joan dira. Indar sindikal handiena beti egon da gaur egun glabista deitzen dugun atal horretan, eta enpresak egin duena izan da hori banatu, guardian eta glabista plantilla banatu, batzuk gora igo, bertan zeudenak, saldu, funts putre bateri,
badakigu guztiok zein izan den amaiera, naiz eta oraindik Izan amaitu ez dute kobratu. ez den, baina bueno, hortik daude gainera oraindik guzti hori sufritzen. Eta, bueno, guardian gelditu zen, 200 pertsonekin, joan dira ateratzen batzuk, agian gehien bat goikoak, agian joan ari dira, edo izan ari dira, alde egiten egon dira, agian sekitelako nola bukatuko zuen hau guztia. Eta, bueno, azkenean egon da 70 hortik orain kaleratuak izan gara ja gehiengoa, geldituko dira 14 behargin eta gero beste 8-9 jabe. 14 horiek izango dira kaleratuak 30-ean, apirilaren 30-ean, eta guardian berez momentuz ez da desagertzen, guardian jadio. Eske, ojo, hasieran izango zen itxiera bat, guztio joango ginen kalera, baina momentuz, badirudi, geldituko direra 8 pertsona, zuzendaria, beste 7 pertsona hor, ez dakigu zenbat denboraz, izan daiteke urte bat, 2 edo betirako, auskalo, baina momentuz hori, geratuko dira 8 pertsona guardian jodio barnean. Beraz, bueno, ez dakigu zehazki zein izan den guzti honen helburua, baina... Eta jakinda orain enpresak jarraituko duela bere jarduerarekin modu batean edo bestean, eta ez dakigunez noiz arte, inbertsoreak gora, inbertsoreak bera hau egon den zurrumurru horrek guztiak zentzua dauka? Bueno, gu beti esan dugu, zieratik. Gure mai gainean, batzordearen mai gainean, ez da inoiz inbertsorik egon. Gu entzun duguna bai, Jauregi, Ramiro, ez dakizer, Sarai, mundu guztiak esaten zuen, inbertsoreak omen zeudela, haiekin ari direla hitz egiten, oso aurreratua omen dagoela dana, baina egia esan, gu enpresarekin izan ditugun azken batzarretan, enpresak berak esan digu momentuz ez dagoela ezer. Ez dakigu egia den, gezurra den, auskalo. Kontua da, bueno, a ber, lego ketxarto, ez? Ea egia den inbertsorerik dagoen, eta etorkizunean, edo hilabete batzuen bueltan, sortzen diren hemen lanpostuak, ez? Baina, bueno, gure partez, gu ez daukagu horren informazioarik, eta argi geratu da, gurekin, zen izango guardianeko plantiarekin barruan, hori argi geneukan, eta honan izan da. Eta, bueno, gaur ja ezarela guardianeko langilea, ze lan zaude? Bueno, esaten dudan bezala beti, apoa inazten, oraindik, ez? Bukaera honekin, bueno, ez dira egun errazak izaten ari, eta atxetik badatora guztia, baina gaur bertan joan behar izana zure kaleratzea sinatzea, 21 urte eta gero, bueno, ez da egun erraza, egia za. Baina, bueno, aurrera begiratu behar, eta a ber, zer datorren, ikusiko dugu, momentuz burua garbitu, lasaitasunez hartu, dolua pasa, narketa bat egin, Augustiaren ondoriak ateratzeko, eta gero ikusiko horrelantzean zer dator. Bueno, Aitor, mil esker gaur bertan sinatu ostean ona etortzeagatik, eta garai latz hauek gurekin partekatzeagatik, ez dira garai errazak, hor egon zareten nontzat. Eta orduan, bueno, nolabait gure babes osoa, eta, bueno, espero dugu laster gurekin izatea beste arrazoi posgarriagoagatik. Zu esan bezala ez dira denbora onak, ez? Ez guretzat, eta ez da ere gure eskualdearentzat. Eta, bueno, zuei ere, mila esker, greba batzordari, Aiaraldea komunikabideari, zuri bereziki egon zarela oso adi beti gure gatazkaren inguruan, eta bueno, Laudioko eta eskualdeko jendeari dela hor jota fuego gurekin, bai manifestazioan, urtarrileko manifestazioan, Gasteizeko ekitaldian, bueno, ikustu dute horrekin geratu behar garela, eta horrek behintzat hori
post txiki hori eragin digu guri, bai batzordeari eta bai guareneko lankidei. Eskerrik asko. Mil esker zuri, eta laster arte, bueno, badauzkazu beste aurpegi batzuk, esatari moduan, eta beste lan batzuetan, eta, bueno, espero dugu han topo egitea berri. Vale, eskerrik asko.